jarraian orain amaitzen ari den agintaldiaren balantzea egingo dugu. Dakizuenez, lehen agintaldia izan da aldugu Podemos, eskeran itza Izquierda Unida eta Eko Berdeak alderdiok Bilboko Udalean osatzen dugun taldearentzat orain la urte lehen aldiz sartu ginen ginela udaletze honetara. Bilboko herritarren bizitza hobetzeko helburu argiarekin eta gure asmo hori ez da beti erraza izan. Udal gobernuak bere indar guztia erabili baitu gure proposamenetako asko eseresean usteko. Ala eta guztiz ere, eta bizi negotzi bakarrik edukiarren, arren, da irurgeta iru proposamen aurkeztu ditugu guztira, eta horietatik berrogeta bederatzi aurrera atera dira. Ekimen horiei guztiei esker, udal politikak gure iri eredura urbiltzea lortu dugu. Hau da, gure iria jasangarriagoa, parte hartzaileagoa eta integratzaileagoa izatea lortu dugu, edo behintzat horretan saiatu e, gara. Gizarteratzea, hausoetan obekuntzak, feminismoak, mugikortasuna, LGTBIQ plusen aldeko borroka, ingurumena, animalismoa, kultura, gardentasuna, irigintza, jasangarriagoa, enplegua, parte hartzea, lankidetza, eskuntza edota lan eskubideak izan dira gure lehentasunak agintaldiko lau urte hauetan. Udal gobernua fiskalizatu dugu berreun galderatik gora eginez, eta ia berrogeita amar agerraldi eskatu ditugu askotariko gaiei eltzeko. Ala nola, itzazadarraren gaineskatzea zorro zaurren, atmosferaren kutsadura, taoko sadeko edo bilbobuseko langileen lan eskubideak, autogestionatutako lokaleen desalojoak, bolintzuren babesa, deustuko kanalaren egoera, Emakumeentzako beldurguneen ondorioak amiantoa udalera ikinetan, igogailu publikoen gora berak, errefusiatuen arrera, kutsadura, airearen kalitatea, bilboko eskola publikoen mantentzea, mantentzearen egoera, edota poliziaren jardunak. Lau urte hauetan, urbil-urbiletik jarraitu ditugun beste hainbat gertakariekin batera. Ez bairik gabe, udalaren politiketan feminismoa transversalizatzea eta bilboko emakumeen bizitza hobetzea izan da gure erronka nagusietako bat. Hildo horretan, eraso matxisten aurkako prebentzio eta jardun protokolo bat martzan jartzea lortu dugu, urteko irureunda irurogeta bostegunetan indarrean egongo dena. Eta berdintasun politika aktibo, integral eta parte hartzaileak parte hartzaileagoak garatzeko giza baliabide eta baliabide ekonomikoak indartu ditugu. Emakumeen aurkako indarkeriari gabeko gizarte bat lortzeko, hori da gure helburu nagusia. Hildo horretan Eraso matxisten aurkako aplikazio mugikor bat martzan jartzea ere lortu genuen, baita indarkeria matxistaren aurkako plan espezifikoak abian jartzea ere. Adineko emakume entzat eta dibertsitate funtzionala duten emakume eta neskentzat. Irigintza amaian, beldurgune edo puntu beltzen mapa eguneratzea lortu genuen, baita genero ikuspegia zertatzea ere irigintza antolamenduko plan orokor berriaren elaborazioan zein udal aurrekontuetan. Udalak emakumeen laneratzeko problematika espezifikoei erantzuteko enplegu planak egitea ere lortu dugu. Baita enplegu planetan, euneko berrogeta amarra emakumeen izan dadila bermatzea ere. Horrez gain, kirol lekitaldietan, azafataren figura ezabatzea edota gobernuaren aldetik kompromesua astenagusiko edo bebe laifeko esenatokietara igotzen diren emakumeen kopurua igotzeko ere lortu dugu. Emakumeen osasunari dagokionez, programa jakin batzuk antolatzeko konpromesua hartu zuen gobernua gure proposamenei esker. E, ala nola, endometriosia eta beste gaizotasun batzuen detekzio goiztiarra errasteko plus kolektiboarekin e, lotutako proposamen batzuk aurrera ateratzea ere lortu dugu besteak beste udal politika integral eta koherente bat diseinatzea berdintasuna eta eskatasun sexual eta afektiboaren alorrean identitate eta praktika sexual guztien berdintasunaren sustapen positiboan diskriminazio esan eta indarkeria prebenitu eta desagertarastean e, kolektiboaren auluntzean e, ere oinarrituta Hildo beretik neurri, baut, neurri batzuk lortu ditugu transexual eta transgeneroek Bilbao Kirolakeko askuna zentroko eta barrutietako udal zentroetako kirol instalazioetan komunak eta aldagelak auta, autatzeko aukera izan dezaten. Eta kampaina batzuk martzan jartzea Bilbao Kirolakeko erabiltzaileak jokabide arau orokorren inguruan sensibilizatzeko eta horrela portaera sexista, jarrera sexista edota homo lesbofoboak saiesteko. Bilbo irilla Sangarriago bat bihurtzea izan da beste helburu nagusietako bat gure koalizioarentzat. Horretarako ekologiaren inguruko hainbat proposamen aurkeztu ditugu. Baina, zoritzarrez, gai horretan gobernuak traba asko jarri dizkigu bidean. Hala ere, onartu zen, zerbitzuak e, erosi eta kontratatzean eta kontratazio pleguetan ingurumen irizpideak pizkanaka pizkanaka zertatzea. Onartutako beste proposamen bat, iriko eta iri inguruetako egastiak berreskuratzeko plan integral bat martzan jartzea eskatzen zuena da. Bestalde, hiri baratzeak ikuspegi ekologista eta komunitario batetik arautzea lortu genuen. Baita Bilbo Euronet berrogeta amar, berrogeta amar proiektua, proiektura biltzea ere. Eraikin publikoetan, energia aurrezteko eta energia efizentziarako metodologia bat martzan jartzeko ikastetxetatik hasita. Energiaren ere mua, nabarmenduko dugu alaber, Espainiako gobernuari proposatu geniola autokontzumo elektrikoko sistemen instalazioa sustatzea. Horrela, eguzkiaren zerga deritzona bertan bera usteko. Gure iriaren mugikortasuna hobetzea ezinbestekoa da, Bilbo hiri bizi garriago bat bihurtzeko, kutsadura murrizteko eta klima aldaketaren erantzule diren erregai fosilen mende ez egoteko. Gure proposamenetako asko, hiri mugikortasun jasangarriaren planean bildu ziren eta oinezkoen eta bizikleten mugikortasunaren aldeko proposamenak ere defendatu ditugu osoko bilkura. Besteak beste, urbanismo arloaren eta mugikortasun arloaren arteko koordinazioa hobetzea, bidegorri kilometro gehiago egiteko eta bidegorrien interkonexioa hobetzeko helburuarekin. Legealdian zehar, haotxik ez duten horiek ere gogoan izan ditugu, ala nola animaliak. Oraindik Bilbon zezenketa gehiagorik ez egitea ez badugu, ez badugu lortu ere, azkenean lortu dugu bi aldiz alegindu ondoren Bilbok ikuskizunetarako animaliak esplotatzen dituzten zirkuak debekatzea. Bestalde, animalismoaren alorrean ere, abandonuaren aurkako eta adopzioa sustatzeko sensibilizazio kampaina garatzea ere lortu dugu. Bilboko orainak eta etorkizunak eskatzen gaitu, baina iragana eta demokrazia eta eskatasuna den alde borrokatu zirenak ahastu gabe. Memori historikoaren alorrean, gure proposamenetako batzuk onartu dira, esate baterako, Facundo no, Pérez Agua politikari eta sindikalista eta emakume antifaxisten elkarteko Euskal Batzordea omentzeko proposamena baita abril mendiko irobietan esku hartzeko proposamena ere. Industria ondarea ere gure iraganeko partea da eta guk babestu nahi izan dugu hainbat proposamenen bitartez. Hilo horretan aurrera tera ditugu abandoko geltokiko elementuak eta errekaldea metzola irala eremuko eraikin industrialak babesteko proposamenak eta gure eskaerari jarraikiz itsasadarrean itsasadarraren ertzetako elementuen inventarioa egingo da ondoren kontzerbatu ondoren hauek kontserbatu ahal izateko. Bizitegi eta ostalaritza maila handiko kaletarako berriz inpaktu akustikoa prebenitu eta zuzentzeko neurriak hartzea proposatu genuen. Akustikoki saturatutako sonen bitartez eta proposamen hori ere onartu zela azpimarratu behar dugu. Bestetik, udalberrik lortu du udalaren funtsesko informazioa irakurketa errazeko irizpidei jarraiki zidaztea, erreferendumei lotu gabeko erritar kontsulta arautzeko erreglamendu bat martzan jartzea, gazteen aizirako plan integral bat bultzatzea alternatiba berritzaileak barne, Hizkuntza eskola ofizialean euskara ikasteko eskainetako plazako purua zabaltzea, bilboarteko espazioa arazoari konponbide bat planteatzea edota ur terapiako ikastaro espezifikoak programatzea patologia neurologiko kronikoak dauzkaten aurrentzat. Udal gobernuak agintaldiaren lorpen giza, e, sinatutako itunak salduko dituenez, e, hauekiko Udal Berri Biloan Komunek daukan iritzia ere asaldu nahiko genuke. Guztietan, mediatikoena segurtasuneko ituna izan da. Eta azkenean, arekin bat egin genuen, erantzunkizun politikoarekin, E, bat e, datozen arrazoien gatik. Bere garaian, akordio hori kritikatu genuen moduan, e, kritika horietako batzuk, are osenago berretzi nahi ditugu orain eta hemen. Pizkanaka, pizkanaka, denborak arrazoia eman digulako. Orain ere uste dugu sakoneko diagnostiko bat edo segurtasuneko auditoria bat egitea falta dela. Horrelako metodo analitiko batek aukera emango lukelako poliziaren benetako egoera ebaluatzeko eta batez ere bilboko segurtasun arasoen benetako arrazoiak zeintzuk diren zehazteko. Hau zoen arteko ezberdintasunak eta e, koesio sozialaren ezabesteak beste irimugikortasun jasangarriaren aldeko ituna ere babestu genuen. Parte hartzean oinarritutako lan zabal baten emaitza izan zelako gure ustez. Hiru urteetan landu genuen plana poliki poliki eta presarik gabe. Planaren helburuak bat dato salaber defendatzen dugunarekin eta bueno, gure ustez parte hartze prozesua aberatza izan zen. Alata guztiz ere 2030erako horizontea luzi egia, iruditzen zaigu. Eta ez zaigu ongi iruditzen irigintza antolamenduko plan orokorrarekin lotu ez izana. Gainera, funtsezko gai batzuetan motz geratzen dela uste dugu. Irian ibilgailu pribatua erabiltzearen alorrean adibidez, eta bide batez esango dugu gai horretan garrantzi handiko erabaki ausartak hartu beharko liratekeela urrengo urteetan zehar. E, itun sozialari dagokionez, ez genuen sinatu, izan ere egin genituen berrogei ekarpenetatik, hogeta amar onartu ziren arren, aurrekontu, kompromesurik esak eta e, zigun e, baieskoa emateko aukerarik eman. Bere momentua salatu genuen legez, inolako edukirik gabeko dokumentua dela uste dugu, aurrera eraman beharreko neurri zehatzei dagokienez. Hauzoen aldeko ituna ere ez genuen sinatu. Gure ustez, itun alderdiko ibat aurkeztu zelako, bilboko erritarra kontuan hartu gabe. Minimoen testu bat proposatu ziguten, erritarrei bizkarra emanez iatxitako testu bat, hain zuzen, ekin txabatzuk zehaztu egiten zituena, baina berriz ere aurrekontu partidari komprometitu gabe. Beraz, hauzo elkartuen federakundearen salaketarekin bat eginez e, ez genuen itunena sinatu. Hain zuzen ere hori da, hori izan da EJPZ-eren gobernuarekin izan dugun desadustasun nagusienetako bat. Hau zuen alde egiten duten apustu eskaza. Hain zuzen ere, alor horretan egin ditugun proposamenak onartu gabe geratu dira. Esate baterako, arangoiti, sarrikue edo altamira osoetan irisgarritasuna hobetzea, udal ere guztiak transversal bihurtzeko egiturasko plana garatzea, alanola otxarkoa garako eta peinazkal uretamendirako plan estrategikoak, edo bitarteko tza komunitariako programak Bilbo Sarrean eta San Fratxiskon gure hausoetako bizikalitatea bermatzeko proiektuen alde egiteko proposamena ere bertan bera geratu, proposamenak ere bertan bera geratu dira, lanola metroaren laugarren linia sortzea, errekaldeko autobidea eraiztea edo tafebeko trenbideak lurperatzea sorrotzatik igarotzen diren ere muan. Batetik, herrialdeko hauso batzuetan gehiagizko inbertsioak egiten dira, turismoaren erakargarriago egiteko asmoarekin, eta bestetik, beste hainbat hauso dauzkagu goialdean daudenak eta goialdean baino haratago daudenak, kanpoko begiradatik eta propaganda mediatikotik eskutatuta bizi direnak. Horrek balio digu esate baterako bizitzaropenari dagokionez auzoen artean nabari diren aldeen arrazoiak asatzeko eta zer esanik ez batez besteko errentari dagokionez Bilboko herritar batzuen eta beste batzuen artean nabariak diren egundoko aldeen arrazoiak argitzeko. Berdintasunerako ordenantzaren elaborazioa ere oso gai garrantzitsua izan da gintaldi honetan zehar. Eta honen arira esan beharrean gaude berrogeta amabo zuzenketa aurkeztu genituela eta horietatik hogeita amarretik gora onartu zizkigutela. Zoritzarrez, Azkenean, ezin izan genituen babestu gobernu taldeak ez zuelako begionez ikusten berdintasunak orain arte ez bezala, zinegotxigo bakarra hartzea, zuzenean alkatetzaren mende egongo e, egongo zena. Proiektu guztien artean, bada proiektu bat egin taldi osoan bere komplezutasunagatik nabarmendu dena. Hori da apoa edo irigintza antolamenduko plan orokorra idazteko proiektua. Parte hartzeko prozesua eskasa izan da, e, bermerik gabea, gure ustetan, eta gu joan denotzaileko hasierako onarpenean kontrako botoa eman genio. Hori bai, argi utzi nahi izan genuen beti ere konstruktiboki negoziatzeko prest egongo garela gure ekimenak kontuan har daitezen. Batez ere, babespeko etxe bizitzekin, lursoruaren, publikoaren erabilerarekin eta e, udar lursoruekin ez espekulatzearekin zerikusia duten gai e, gaiei dagokienez. EAJ eta PSR-en hiri eredu jakin bat, salatu nahian dabiltza da kosta ala kosta eta em, parkatu saldu nahian dabiltza kosta ala kosta eta agintaldiari buruzko balantzea egitean guk hori kritikatu eh, nahi dugu e, betidanik esan dugu gobernu honek kanpora begiratzen duela barrura baino gehiago. Oinarrizko zerbitzuak falta direla ausoetan, irigintza ez dela inondik inora koesiz, koesio sozialaren mesedetan erabiltzen eta laburbilduz desparekotasuna despareko nabaria dela zentzu guztietan erdialdeko e, auzoak eta periferiako hausoak konparatuta. Ezin dezakegu balantzea hoa amaitu, bilbotarren keskan nagusietako bat aipatu gabe langabezia hain zuzen. Gai kritikoenetako bat da zalantzarik gabe. Gure irian, une honetan, ia hogeta lau pertsona lanik gabe daudelako. Horietatik amairu mila emakumeak direlarik eta lau pertsona, lau la langabetu berrogeta bost urtetik gorakoak direlarik. Zintzoki gure ustez urte hauetan ez dugu e, joera eta errealitate hori geldiarazteko ekintza bat ere ikusi odal gobernu honetatik. Amaitzeko, udalaren politika fiskala kritikatu nahi dugu, baita aurrekontuak ere. Politika fiskala progresiboa ez delako, lehen salatutako, aurretik salatutako e, desberdintasun horiek areagotuz. Eta aurrekontuei dagokienez berriz, hiri honen beharrak asetzeko behar bezain sozialak, Eh, ez direlako. Kasu batean zein bestean, Udalberri Bilbaoen komunek hainbat zuzenketa aurkeztu ditu urtero, eta gobernuak ez ditu haintzatartu oso aurkako jarrera erakutsizpe. E, zentzu honetan, EAJPZ-ren e, gobernuari eta bi alderdi horiei gogorarazi nahi diogu, gehiengo absolutuak kaltegarriak direla gainerako udaltaldeak mespersatzeko erabiltzen badira. Eta gobernu honek negoziatzeko jarrera eskaza erakutsi du laurte hauetan zehar. Eskerrik asko e, gure hau hauentzutegatik, ez dakit galderarik edo badaukazu.